ere harremanitz bezala kooperatiba baga, eta ere dago nahaztuta, bazkideak edo kooperatibistak eta langileak. Gure helburua da dena kooperatibistak izatea epe motzera, baina momentotan errealitatea hori da. Eta gurea sortzen da antropologiatikan, antropologian formatutako taldetxo batek sortu zuen Farapi, ikusten zutelako antropologia unibertsitatean nola sartuta egoteaz gain batzuela mundua eraldatzeko hainbat erramienta, ikuspegi eta beharra, ez? Eta horrela sortu egin zen, eta gaur egun elkarteak zuek kontatzen duzun bezala, harremanitz bezala, elkarte kooperatibak eta evoluzionatzen junda, eta bai gure behar edo gure intereseko gauzengatik, eta ere mundua nola eraldatzen den horretatikan gu ere beharra sentitu izan dugu gu ere aberasteko. Eta orduan, aberaste horretan jendea sartzen junden einean ere, beraiek sekizkitenak edo dakitenak jundirat txertatzen lantaldera. Orduan, antropologia modu oso puruan edo puruetatikan, ja gaur egun da horrelako nasketa surrealista bat, hau da, nire amaz da kapasa saltzeko nik segiten dudan, horrela, labur bildu. Hori da, badaki antropologia ikasi dela, baina gero ez da kapasa saltzeko zer egiten dugun, ez? Eta, zer egiten dugun horretan, zen niri ere kostatzen zait asaltzea, pixka bat esango nuke, erronkak, hainbat erronka, metodo edo metodologia ezberdinekin parte hartzea, antropologia, soziologia, ikuspegi feminista, iruditzen zaigulako ikuspegi eta ideologia feministak erramienta pila bat eta mundua ikusteko modu oso aberatza eskaintzen digula, aplikatzen dugu, proposatzen dizkiguten erronkei, eta erronka proposatzen diguten eragileekin, saiatzen gara, arazoa ulertzen, eta elkarrekin arazoari irtenbide bat ematen. Hola. Orduan, hori izango ginateke gu. Eta horrek ekartzen dituen, ere, barne arazo pila bat, eta kanpo arazo pila bat, eta bai, guretzako ere ibilbide eta ikaste prozesu konstante batean gaude, gaur hemen ikasten ari gara hau, astelenean joango gara lanera, ez dakiz erronka aterako da, barne erronka edo kanpoko erronka, eta zeo zer ikasiko dugu ere, ez? Eta gatazka askokin. Logikoa denez. Baina, gaur batez ere etorri gara, ez parte hartzeaz, hausnartzea. Hori izan da gure ere pixka bat, ez? Egintzia duguten proposamena, honea etorri gara espazioa gustatu zitzaigulako, iruditzen zaigulako elkarri ikasteko espazio bat zela, eta iruditu zitzaigun baietza esan behartzela bai. Eta orduan, gu gure parte hartzearen ikuspegiakin, etorri gara zuekin parte hartzea hitz egitera. Ez? Holako zeo zer, ez? Orduan, gure helburua ez da inbestegu hitz egitea, baizik eta... Hitz egingo dugu, baina, helburua etzen. Orduan, eskatuko dizuegu guztuei, momentu honetan, parte hartzeaz, albaldin bauzue esaldi batean, anorriak badituzue, parte hartzeaz duzuen, edo entzuten den iritzi negatibo bat, pentsatzea edo jasotzea, eta bestaldetikan, beste esaldi bat, parte hartzearen inguruko esperientzia positibo bat. Hola, minutu batean. Ziurazki asko dituzu esperientziak, edo bizi edo iritzi, edo entzun dituzu ere iritzi negatiboak parte hartzeaz, eta ziurazki ere, eta orain entzun dia ere, parte hartzean inguruko esperientzia positibo bat izango duzue. Norbaitek nahiko luke
iritzi negatibo edo ikuspuntu negatibo hori partekatu. Bale. Nik uste batzutan helburuak aldez aurretik markatuta daudela, eta horrek amorro ematen du, ze gainera parte hartzeak eskatzen du denbora, eskatzen du konpromesua, eskatzen du zure komoditatetik eta ateratzea eta pixkat konpromisua hartzea, eta gero ez da kontutan hartzen. Eta nire laneko ibilbideagatik horrelako kasuak ezagutu izan ditut, eta parte hartzea da hitz bat beti erabiltzen dela, beti sustatzeko parte hartzea, sustatzeko ez dakiz ere, eta gero gelditzen da hor, eten, eta bestaldetik ere batzutan nik uste parte hartzean formatu behar dela, hezitu behar dela, dana ez da parte hartzea, dana nik uste helburu kolektiboak edo helburu zure egoeratatik ateratako helburuekin landu behar dela. Parte hartzea zuretzako ez da. Eta batzutan galtzen dugu ikuspuntu hori, edo bilera batean jartzen gea hitz egiten, eta partizipazio baino nire farola konpondu mesedez. Ez dezula begiratzen más allá de tu interés personal. Hori da, parkatu nire lako. Orduan zer da parte hartzea? Zer da parte hartzea? Bai. Beste batek erantzun bezala. Beste parte hartzea. Ez? Orduan? Zaila da, ez? Parte hartzea definitzea, ez? Badau beste iritzi hola duzuen hola iritzi negatibo bat edo parte hartzean inguruan? Cualquier grupo, el problema, lo más negativo que hay es los prejuicios que nos ponemos en relación a lo que yo propongo y lo que propone el otro, a lo que yo oferto y lo que oferta el otro. Le comentaba ahora, si yo vengo aquí, yo tengo una propuesta y tú tienes una que está en las antípodas de la mía, si al final entre todos decidimos que la propuesta buena es la tuya, a partir de ese momento tenemos que entender que mi propuesta es la que traías tú, por la que yo tengo que luchar, y mi objetivo es conseguir la propuesta que tú has planteado. Y eso, por lo menos en nuestra asociación, cuesta mucho entenderlo, muchísimo. Hay gente que ha puesto veto, dice no, lo siento. Y a mí eso yo no lo acabo de entender, creo que estamos encriptados y no somos capaces, o sea, somos como, yo soy de pueblo, entonces allí a las mulas se les ponían de mano unas orejeras, no les dejaban ver más que de frente. Y creo que nosotros muchas veces en cualquier labor de grupo o cualquier colaboración de grupo, de asociación, nos cerramos y somos incapaces de decir, bueno, pues lo que todo el mundo cree que es bueno es lo de aquel, yo tengo que luchar por conseguir el objetivo que ha traído aquel. Eta galdera izango litzateke zertarako parte hartzen dugu. ¿Es? Galdera hola zertarako. Una cosa es la participación, otra cosa es la asunción. O la absorción del otro. Pixkete alde baikorra, zer da, ez? Niretzako da norberan bizipenak plazaratzeko gune eta aukera bada, ez? Zer gertatzea, hemen taldekidik esan duen hori, pertsona desberdinak gehan egin, nahiz eta helburu berdin baten inguruen lanien aigean, logikoki iritzi eta interes desberdinak egon daitezke eta beraien arteko talka. Orduan, parte hartze horren helburu bat eta talde konkretu bat, hemen hainbeste gaude, baina izan behar luke bide beretzu batera eraman, batek oso ezkerrera joangoa, bestik oso eskubira, nik uste esan detana, bakoitzak bere iritzi hori plazaratzeko gune egoki badala, denak entzuteko, eta gero da pixket talkatasun horiek eta kudeatzen bide beretzu batera ematea. Eta niretzako lanik handiena da, bide berdintzu hori aurkitzia ez. Ze hainbat daude, jola izkelak, ezkerrezkurri erditik, arutzo luzotiken, bide beretzu hori aurkitza pixkela artien. Beste norbaitek horrela beste
bera positibora junda edo nola, beste ikuspegi negatibo bat edo iritzi negatibo bat egon daitekena parte hartzearen inguruan. Entzun edo bizi izan duzu, Nik uste, ez bota-bota bat. Bueno, berak eta estenesek esan duenarekin lotuta, komunikatzen nibile gara eurok, antzerako gauza jarri dugula positiboan eta negatiboan. Jarri dugu, parte hartu behar denean, bakoitzak bere moduan parte hartzen du, naiz eta denok helburu berdina dugun, bakoitzak bere erara parte hartzen du, eta hori positibotzat eta negatibotzat baloratu daiteke. Irakurketa negatiboa izango litzateke, bakoitzak bere erara egiten duenean ez dagoela koordinaziorik, eta irakurketa bera, baina positiboki, bakoitzak bere moduan egiten dugunean, aberasgarriago egiten dugula ekintza. Eta, bueno. Azkenean, zertarako nahi dugu besteak parte hartzea, ez? Zenolako helburuakin bultzatzen dugu parte hartzea eta besteak parte hartzea, ez? Zuk? Ni baita ere, ulertzen dut dela oso importantea dela jakitea parte hartzaile prozesuaren oinarriak. Esan nahi dut, gu helburua zein izango da, eta nola moldatuko da. Esan nahi dut, adibidez, plaza bat egin nahi da. Gure aportazioekin plaza egingo da gure modura, edo ja lehendik erabakita dago nola egingo den, edo lehendik erabakita dago nork erabakiko du. Ta hori prozesu hasieran argi utzi behar da, zeren azkenean usten dugu gu botatzen ditugu moldaketak eta inpresioak kontutan hartuko dirala eta ez dira kontutan hartzen. Eta horri ere bai deitzen zaio prozesu parte hartzaile bat, baina gu askotan hori ez dugu ulertzen hori bezala. Askotan aurkezten digula, umei edo, aukatu zenzu, hau eta guainen artean. Eta horrela, aukatu izan, hori da parte hartze falso bat. Ez da benetako parte hartzea. Benetako parte hartzea da, aztean zaren nia zerotik nahi dugu, eta denon artean egiten dugunean. Eta orduan, benetan zetitzen dute berea. Hori da positiboa, eta negatiboa da bestea. Falsoa planteatzea, biro goazan artean aukeratu. Hori ez da. Orduan, negatibo bezala bat, eta positibo bezala bestea. Gorra hori da hitz egiten. Eta beste bat ez duzu bat eta demora dela, ez? Bai, esaten non, ez, percepzioa positiboa eta negatibotikan batzutan igual parte hartze prozesuak, percepzioa badagoela ere denboran luzatzen diala, ez? Eta denboran luzatze horrek igual helburua lortzea, luzeago, ez? Egiten dula, denboran noainikan eta horretigo. Eta hori batzutan igual percepzio negatibo ere bezala jasotzen dela, baina aldiz positiboa, ez? Gure ustez positiboa dena, hori denbora horrek, ez? Elkarre informazioa banatzeak, elkarre esto, aberastu egiten dula prozesua. Negatibo-positibo biak. Zafeti dago, ez? Bi alde, ez? Gauza berdinaren A eta B aldea, ez? Gure elkartean hartatzen da, denok ez dutela berdin parte hartzen. Beti dola berdinak, guraso berdinak, langileak ere ni langilea naiz, etor sartzen naiz, eta beste batzuk aldiz ez dira sartzen ez da erabakitzen, bileratara ez dira juten, eta da egoera, komoditatean sartzen dira, ez? Eta hori erabak ekartzen badiz, jo, eske nik hori zuen pentsatzen, ja, baina horretarako daude, bilerak eta askok ez dira juten. Eta lagu pixkat ere bai, ez? Implikazio maila eta bakoitza zenbat sartzen da hortan, ez? Torren elkarteetan ikusten hori gertatzen dela, ez? Batzuk asko implikatzen dira, ematen dute dana, arriskua dago erre egiten diela bidean, eta pertsona asko galtzen dira hor. Ez? Eta torren elkartean egunerokotasunean behar da, ez? Denen parte hartzea, bakoitzak aluen mailan edo aluen espaziotikan, ez? Ez askantze, ulertzen dugu, ni batez ere langile bezala ulertzen dut, familiak zegora bizi dituzten. Eta dena izin duzu berdina eskatu baino, gaude familiak egoera oso larrietan, seme bat edo alaba galdu dutenak eta hor daudela, egunerokotasunean parte hartzen, eta beste batzuk aldiz, beren seme alaba normaltasunean dago, bere bizitza normala ematen dute, baino, daude elkartetikan urrun. Osa dute, eske zu ezate elkartea, eta ni beti nago esaten, aspanogi zu ezarate. Ni gizarte langilea naiz, laguntzeko nago, baino, bakoitzaren, zer da elkarte bat edo nola bizi duen, horre bai, zakore mugatzen duela. Prozesu parte hartzaile hitz egiten duguenean, hitz egitean egea persona arteko eraikuntza kolektibo bat. Hori eskatzen du, eta hori igual da lehenengo mezua, gu izatea prozesu honen sujetua.
Orduan guri kriston kontrezana sartu zigun momentu batean etortzea hitzaldi bat ematea, klaro gu bihurtzen gea sujeto zuei hitz egitea. Eta egian nahi badugu hori, koherentzia landu beharko dugu. Eta hori da, nola landuko dugu, igual 20 minutu batean, baina pixka bat ere bai, bestea parte hartzea, bestela, ari gea gauza bat egiten, esaten eta beste bat egiten. Bai? Eta gero elementu batzuk jatera dira, eta oso importante dira, adibide ritmoa, eta espazio edo zenbateraino luzatzen da, eta ni esango nuke oso paragarria da hori. Eta horrela da, hainbat aldiz erakunde esaten dutena, gu ezin dugu hau egin, oso luzea izango da, egiten badugu jentearekin, eta hori praktik esan nahi du, arkitekto bat eta hirigintzako jefe bat pasa zuen 3 urte, 4 urte plan egiten gauza guztia, den egin eta gero juten da jenten bila eta batean orain 6 hilabete. Ze luzea, bale, zu pasa duzu, plan orokor hori egiten 4 urte, 5 urte, 6 urte. Orduan arrazoa da, asko murritzen dugu nun parte hartzea. Eta hori igual da beste mezu bat. Parte hartzea ez da bakarri ekintzetan, ez da bakarri aukera artean erabakitzea, da ekintzetan, baina ere bai diseinu egiterakoa, identitate konfiguratzerakoa, ez da bada egiterakoa, erabakitzerakoa, daude arlo asko zaindu beharko dugu. Eta askotan erosten gea zaintzen duguna bakarriria gehiago, momentu berezi batzuk. Gu behar dugu jente batzuk hau aurrera eramateko, eta batean planteatzen dugu parte hartzea momentu horretan. Eta beste guztia, edo beste momentu guztietan, orduan dago erronka bat, askotan elkartere bai konturatu gabe hori egiten dugu, daukagu errealidade bat, daukagu behar bat, gauza bat nahi dugu landu, eta batean jente parte hartzea bihurtzen da funtzionala hori lantzeko. Orduan gea jente bila, joaten gea jente bila hori lantzeko. Eta batean gure frustrazioa da, hau landu beharko dugu eta jente ez du erantzuten. Ondo entzuten badugu zer esaten gai gea, gu landu nahi dugu hau eta batean jente du erantzuten, gu landu nahi duguna. Eta igual beste elementu bat da, azkenean parte hartze oso lotuta dira identitatearekin, nortasunarekin. Errealidade da, nortasuna berkonfiguratzeko prozesu bat. Argi ikusi eta ulertu beharko dugu, parte hartzen nahi badugu, gure identitate, gure elkarte identitate edo gizarte elkarte identitate birkonfiguratzen ari garela. Adibide hasi egin zuen adibide batzuk, segurazki 4 urte paseta gero, hilabetero hitz egitea emozionen artean bere enpresa beste motako enpresa da. Ordu ez da inbeste hitz egitea emozioen guru, da berkonfiguratzea enpresaren identitate eta nortasuna horren barrun emozio hitz egiteko identitate zati bat da. Orduan naturaltasunarekin hitz egingo du, edo hitz egingo dute, egingo dute. Eta askotan hori ez du zaintzen gure elkartea. Nora daukagu helburu oso sendoa eta zer egina oso definituta, saiatzen dugu hori. Orduan daude, igual importante dau, nire uste behintzat ulertzea, ez da nola soluzionatu, baizik argi eduki, ze kontraesana, ze dialektika daude parte hartzeari dagokione. Orduan daude tensioi punto bat, eta tensioi punto bat hori da, gure egin behar dugun eta gure identitate artean, eta hori existituko da bizitzozoa. Ez da soluzionatzeko, da kontu hartzea existitzen dena. Hori zer esan nahi du praktika, 3 urte paseta gero igual berriro landu beharko dugu zemotako elkartegea eta zer nahi dugu. Ezin dugu onartu orain dela 10 urte landu dugula. Eta berria guzti etorri ziena, adezioa egin dute gure identitate, adezioa eta konfiguratze identitate gauza desberdina dira. Adezioa egin dute zeunden proiektu batekin. 10 urte paseta gero berriro
den elkarrekin berkonfiguratu beharko dugu gure proiektu. Eta igual berdin aterako da, baina denbora eman edo eskaini beharko dugu berriro konfiguratzeko. Denbora eskantzea ematea ez du esan nahi aldatuko dela. Igual berkonfiguratuko horrela gea eta jarraituko dugu, balde oso ondo, baina denu artean. Adibide guri gertatu zaigun, gaur eguna Farapen gaudena, eta orain dela 6-7 egun, barkau, 0 urte, gehiena ez daude. Orduan, klaro, ez badugu berriro konfiguratze zemotako enpresa izango gea, oso zin, oso erraza da, han daude helburu batzuk, daude elementu batzuk, baina gero han dauden jendea beste bat da, beste talde bat dago. Horrelako elementu. Gero beste elementu atera zen ere bai hemen oso importante, igual azpimarratzeko, eta igual gure enfasi, gure aldetik egingo dugu enfasi, ez da inbeste nola egiten dugu, baizi ze gune eta ze espazio ematen dugu ikasteko. Beste kontraesana edo dialektika bat existitzen du gaitasuna eta parte hartzen inguru. Gero eta gaitasuna gehiago eduki, gero eta zailago da bestentzat parte hartzea. Hori da, gu juten geha espezializatzen, badakigu nola egiten dugun gauza, nola antolatzen dugu, hau horrela, pin-pan fuera, eta ja badakigu egitea, orduan beste berri batentzat, hori bihurtzen da, ia, ez dakit. Ni sartzen nahi lehenengo hezkuntza eta bat batean nago unibertsitate batean. Ondorio da, kanpora. Ez du aukeratzen nire tokia. Orduan badakiz, igual txokantea da, baina batzuetan lortu beharko dugu edukitzea gaitasuna gaizki egitea gauza. Osea, nahi badugu errealitate jente berria sartzea, eduki beharko dugu gaitasuna haiekin montatzea gauza batzuk ez hain ona. Egiten dugun bezala. Bestela, bakarri aldute gerturatu espezialista edo aditu batzuk. Osea, oso nadia ja guri, eta hori oso zaila da etortzea, osea, jente ikasten da prozesua. Ordu ez badu ulertzen, mantendu beharko dugu prozesu hori, zaila izango da jente berria gerturatzea. Normal eta gertatzen zaiguna gu egin dugu prozesu hori. Gu elkartu geha, hasi ginen, eraiki dugu, ez daki zer, 5 urte paseta gero, daukagu kriston konfiantza ezin duzu imaginatu, ez daukagu banatuta zer esango du bakoitza, baina ja ulertzen dugu, ez daki zer, perfecto, gure artean. Baina ja daukagu estandar bat, ja daukagu lan egiteko modu bat, orain, azten bagea beste berri batekin, eta, klaro, hori berri entzat kriston zaila izango da. Orduan gune ematea, erabiltzen dugu xail hitza, da sentimentu, hausnarketa, ikasitakoa, hausnartzea eta ikasea ez da berdina, eta gero lanarekin edo egiten dugunarekin lotura. Lau pauso hori bete egon beharko dira. Egiten dugu ekintza bat, marabillosa bat, guazen ikustea, ekintza inguru ze sentimentu eduki dugu, nola baloratzen dugu, osea, hausnartzea, ekintza nola bilizen eta bar, ze ikasi dugu. Horregatik normaletan txarra edo ona, ez du teoria, esperientzia txarra ez dira existitzen, gai bagea ikastea. Eta gero hori, nola eragingo du berriro gure lanari, edo zelotura dauka gure lanari. Lau elementu hori, klabe dia beti, eta batzuetan gure esperientzia, enpresako esperientzia da, igual, enpresa bera oso ondo baloratzen du eta gustora dago proiektu batekin, eta daude bi persona pentsatzen ari da enpresatik jutea proiektu berdinagatik. Ibilizien oso lanpetuta, kargatuta, tensionatuta, pentsatzen dute, ez dakit, osea, ez da hain erratza, bakarri izatea, ze ondo ibili da hau. Hain ondo ibili da, eta igual ni horregatik nahi dugun. Zergatik ondo hori da, ni ordaindu beharko du prezio
hori hain ondo ibiltzeko gehiegi zendarentzat. Orduan da beti kontu hartzea subjektibitatea, gauza bera, hausnarketa bera, baina ere bai ikasitakoa eta nolera egiten du gurekin. Bai. Eta gero, geneukan horrela parte hartzea, ez daukagu oso elkarteetan, eta azken finean ere Asik oso ondo esan duen bezala eta zuek zuen esperientzia... Bale, botertu. Ez, azkenean baliabideak mugatuak dira, eta batez ere gu bezalako bai kooperatiba txikietan edo bolondrez osatutako elkarteetan, ez? Eta azkenean jotzen dugu parte hartzera, edo esaten dugu parte hartzea izan behar du, venga, pues dena parte hartu, pues a ber zein implikatzen, gero egiten dugu neurketa, batzutan parte hartze nometroa, esaten diguna, zein den, ez? Zein parte hartu du pila bat, erdia, honeko betu usten badu, ze jarreta du eta zen du ezer egiten, ez? Ez dakit zer, baina gure galdera askotan da, parte hartze sistema bat, edo parte hartze identitate sortu dugu baliabideak ez ditugulako, edo benetan nahi dugulako parte hartzaileak izatea. Eta hori da gakoetako bat, ze horren arabera ere gure aurreiritziak eta iritziak parte hartzearekin baldintzatuta daude, ez? Orduan askotan ere gure galdera eta gure baitan ere, ez? Parte hartzailea gara baliabide mugatua ditugulako edo benetan nahi dugulako parte hartzaileak izatea eta horren arabera eraikiko dugu gure ADN-a, ez? Ze horren arabera dena mugatzen da, bai aurreiritziak eta baita lan egiteko modua eta egoteko moduak ere, ez? Eta pentsatzeko parte hartzea oso modu desberdinaetan izan daitekela, ez? Eta zu jarriko dituzuela batzuk esan zutena, ez? Arau batzuk, ze arauak, izango da umei esaten dioguna zer nahi duzu txupatxusa, regaliza eta edo unibertso osoa do, ez? Adibide bat botatzeko eta gozoa pasatzeko asko ateraze eta oso importantea da. Gu umekin ari geha prozesu oso handi bat egiten ume eta nerabe eta gaztea. 6 urtetatik 17 urte arte pasaia. Eta haiekin ez da badatu genuena nahi dute jatea gauz egiten dugun bitarten edo bukaeran. Eta exito bat da jartzea fruta, mandarin eta gauz erdian, eta nahi duten guztia hartzen dute eta jaten dute edozein momentu. Eta hori zantza ez da bada bat erakundearekin, hori da alkatearekin eta guzti. Klaro, haiek daukate beste formalidade bat, lantxe egiteko eta bar. Eta gu pentsatzen duguna, umen kaso eta helduen kaso ere bai, espazioaren erabilera, ni libre banai, jutea, erdia, hartzea mandarina bat, orain jatea, alde batetik aspertzen banaiz dauka zer egitea, eta orduan prozeso bera jarraitzen du, baina beste aldetik nago libre beste jente aurrea nerentzat gauza bat egitea eta jarraitzea. Hori da libre nau ez behartuta entzutea hitz egiten ari denei. Ez dakigu lertzen dia gauza oso detaile oso txikia, hemen bukatzen da, oso txikia baina laguntzen da, nola erabiltzen dugu espazio eta gorputza klabea da gauzetan. Oso.